Hasieran, arreba zetorrenean, txokorik likitzenetako batean jartzen zen Gregor. Modu hartan utzikeria leporatuz bezala. Baina asteetan zehar, bertan egonda ere, arrebak ez zukeen txukunduko. Berak bezain ongi ikusiagatik, zikinkeria bertan usteko asmoa zuen. Izan ere, familia osoak onartzen zuen sentikortasun berri batez, haren esku geratu zen Gregorren gela txukuntzea. Garbiketa handi bat egin zuen behin Gregorren amak, hainbat baldekadaur erabiliz. Ezetasunarekin gogeiturik, Gregor sofan etzanda egon zen, muturtuta eta mugitzeke, baina ez zen horretan geratu amarentzako zigorra. Arratsaldean, Gregorren gelako aldaketaz ohartu bezain laster, arreba erabat minduta, egongelara joan eta amak besoak goratuta erregutu arren, negar batean hasi zen. Gurasoek, aita noski jauzi eginda esnatu zen bere bezalkian, harrituta eta galduta begiratu zioten hasieran, harik eta haiek ere asaldatzen hasi ziren arte. Eskuinetik, aitak purrustaka egiten zion amari. Ez ziolako arrebari utzi gela txukuntzen. Ezkerretik, berriz, garrasika ari zen arreba, alegia, ez zuela inoiz berriro Gregorren gela garbituko. Bitartean, ama logelara joateko bultzaka ari zitzaion aita ezagute zinari, hain zegoen astoratua. Arreba, negar sotinka, maia joka ari zen bere ukabiltxoekin, eta Gregor amorruz txistuka ari zen. Inori ez zitzaiolako bururatu, atea iztea eta bera ikuskizun eta ardaila hartatik libratzea.